memoriatik gabe herri bat hila dago. Horregatik, menperatzaile guztia nahi dute beti memoria ezabatu. Memoria da beste borroka bat. Borroka oso importantea eta bueno, niri behintzat hor tokatu zait nire trintxera. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max Barne hilean 59 € ordainduta. Kontratatu 17:40 dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Hasi berri den urte politikoan asko hitz egingo da absentismoaz. Hilabeteak dira Euskal Herriko enpresa erakundeak gaia arazo larritzat jotzen ari direla eta erakunde publikoei neurriak eskatzen ari zaizkiela. Sindikatuak ere apurka sartu dira eztabaidan eta kokatze horretan labek argi utzi du zer iritzi duen auziaz. Entzun Garbine Aranburu Lab sindikatuko koordinatzaile nagusiak Mikel Torres Eusko Jaurlaritzako Ekonomia, Lan eta Enpleguko sailburuarekin bildu aurretik emaniko hitzak. Kontutan hartu behar duguna, edo esan behar duguna da, absentismoa ez dela ni gaur jekin naiz, ez dauka lanerako gogorik eta ez noa lanera, eta erabakitzen den lanera ezkutea. Absentismoa justifikatutako ausentziak direla, absentismoa baja direla, baja horiek medikuek ematen dituztela, edo absentismoa baimenak eta lizentziak direla, legeetan eta negoziazio kolektiboan jasotako baimen eta lizentziak. Hau da, eskubideetaz ari garela. Mugimendu anitz izan da astelehen goiz honetan Baionako Oiana ikastolan. Gurasoak eta irakasleak kafe baten inguruan bilduak diren bitartean, haurrak alde guztietara saltoka eta korrika aritu dira Irriz eta Oihuka elkarrekin jostetan. Udako oporrei bukaera emanik eskola sartzea izan dute Ipar Euskal Herriko ikasleek lehen mailatik lizeoraino. 55.000 ikasle inguru izan dira 3 lurraldeetako ikastetxeetara. Israelgo armadak Gazaren kontrako erasoaldia hasi zuenetik lehen aldiz Benjamin Netanyahu lehen ministroaren aurkako greba orokorra egin dute herrialdean. Atzo Palestinako milizia armatuek iazko urriaren 7an baituriko beste 6 herritarren gorpuak berreskuratu zituzten Rafan eta heriotza horiek are gehiago handitu dute tentsioa. Atzo gauean bertan manifestazio jendetsuak egin zituzten herrialdeko hainbat hiritan, antolatzaileen arabera 1,5 milioi lagun atera ziren kalera eta gaur harago joan dira gobernuburuaren kontrakoak grebara deituta. Israelgo armadaren erasoaldia urtebetera iristear den honetan Netanyahuren kontrako presioa handitu dute. Arraunean, Kontxako banderaren lehendabiziko lehian ere Urdaibaik eta Arraun lagunaken nagusitasuna islatu da ezbairik gabe. Biek ala biek tarte handi atera die bigarrenei 14 eta 9 segundo zerbena eta hori urren ezurren eta liga irabazi ostean udako bigarren gaera ikurra eskura daukate. Arratsaldeon eta ongi etorri. Garbine Aranburu Labeko koordinatzaile nagusia Lakuako Ekonomia, Lan eta Enplegu sailburu Mikel Torresekin bildu da astelehen honetan. Enplegu kalitatea hobetzea, soldatak duintzea eta lanaldia murriztea eskatu dio Labek Lakuari. Labeko ordezkariekin bildu da Mikel Torres Ekonomia, Lan eta Enplegu sailburua. Lehendakariordeak gizarte eragileekin egingo duen bilera errondari hasiera emanez. Enpleguaren eta lan osasunaren inguruko gaiak mahai gaineratu ditu sindikatuak. Enpleguaren kalitatea hobetzea eskatu du, soldatak duinduz eta 1.600 euroko gutxieneko lansariak ezarriz.
Lanaldia murrizteko beharra ere azaleratu du. Goizean, ikasturte berrirako ildoak aurkezterakoa, Garbine Aranburu idazkari nagusiak aurreratu duen moduan. Lanaldi murrizketa momentu honetan, estatuan irekita dagoen eztabaidatik haratago joango litzateken lanaldi murrizketa bati buruz ari gara, ez? Etxeko langileen egoeran zentratu dira sindikatuko ordezkariek. Negoziazio kolektiborako eskubidea bermatzeko urratsak ematea eskatu diote sailburuari. Zentzu berean langile migranteen egoerari buruz ere hitz egin dute. Ultraeskuinaren fenomenoaren gorakada, mezu arrazistak ugaritzen ari direnean, guk fokoa jarriko dugu langile migranteek lantokietan bizi dituzten abuso egoeratan. Besteak beste, langile horiek abusuak izan arren, ezin dutelako lan ikuskaritzan salaketari jarri, edo bestelako instantzietan salaketari jarri, bestelakoan beraien lana edo enplegua galtzeko arriskuan daudelako bizi duten egoera irregularra dela eta. Lan osasunan ere zentratu dira lan istripuei eta laneko gaixotasunei aurre egiteko politikak exigituz. Lan absentismoa aitzakia bezala hartuta, patronalak aurrera eraman nahi dituen murrizketa berrien aurka egiteko galdegin diote Torres sailburuari. Hala nola, prebentzio legea betearazteko neurriak har ditzala ere eskatu dute. Asteazkenera arte luzatuko da lehendakari ordea eta eragileen arteko bilera erronda. Asteartean Comisiones Obreras eta UGT sindikatuen txanda izango da. Confebask patronalarekin hitzordua asteazken goizean izango da eta elarekin amaituko du erronda asteazken eguerdian. Torresekin biltzeaz gain ikasturte hasierako agerraldia egin du Labek gaur Bilbon. Garbine Aranburu koordinatzaile orokorrak helburu nagusi bat jarri dio kurtsoari, langileen lan eta bizi baldintzak hobetzen jarraitzea. Lan baldintzak eta soldatak duintzea eta langileei kalitatezko zerbitzu publikoak ziurtatzea izango dira Lab sindikatuaren lehentasunak. Ikasturte berriarekin batera, hainbat eragilek eman dituzte euren asmoen berri, Lab sindikatuak ikasturte hasierako agerraldia egin du, helburu zehatz batekin. Eta gure helburu nagusia izango da langileen lan eta bizi baldintzak hobetzen jarraitzea, ez? Horretarako ekintza sindikala eta negoziazio kolektiboa baliatzea, baina horretarako ere politika publikoetan aldaketak bultzatzea, politika publikoetan hobekuntzak bultzatzea. Erreforma eta politika neoliberalek aberastasunaren banaketaren desoreka, langileen arteko arrakalak, zaintzen lanen kolektibizazio eza eta zerbitzu publikoen ahultzea ekarri dutela adierazi du Aranburuk eta kritika egin dio patronalari absentismoaren harira. Kontutan hartu behar duguna edo esan behar duguna da, absentismoa ez dela ni gaur jekin naiz, ez dauka lanerako gogorik eta ez noa lanera, eta erabakitzen den lanera ezkutea. Absentismoa justifikatutako ausentziak direla, absentismoa baja direla, baja horiek medikuek ematen dituztela, edo absentismoa baimenak eta lizentziak direla, legeetan eta negoziazio kolektiboan jasotako baimen eta lizentziak. Hau da, eskubideetaz ari garela. Labeko koordinatzaileak adierazi duenez, sindikatuei borrokari uko egiteko eskatzea, prekarizazioa onartzea da eta horren aurrean mezu zuzena helarazi du. Guk oso argi daukaguna da borrokari gabe ez dagoela langileen aldeko neurririk, oso argi ikusten duguna da lotura hori, borrokari esker gaur negoziazio kolektibokoan estaldura duten langileen kopurua handiagoa da, borrokari esker enpleguaren suntxiketari aurre egitea lortzen dugu edo gutxienez arintzea lortzen dugu, berriki Zemento Rezolan ikusi dugun bezala. Kurtso hasiera honetan bi bilera garrantzitsuetan hartuko du parte Lab sindikatuak, bata gaur bertan izan du Mikel Torres lehendakari orde eta enplegu sailburuarekin. Eta eskatuko dioguna da, lana, enplegua eta lan osasuna hobetzeko neurrien aldeko lehendakari orde proaktibo bat izan dadila. Eta ez, enpresen aldeko neurriak bultzatuko dituena, ez? Eta bestea ostegunean izango da, osasun ituna martxan jartzeko. Lehen bilera bada, ikusi behar da ere pixka zen marko ezartzen dan, ze metodologia, zenbat bilera, ze denboretan, eta joango gara ere neurri zehatzagoak mahai gainean jartzen. Benetan, osasun itun batetaz hitz egin nahi balin bada, edo osasun sistemak behar dituen edo dituen arazoi heldu nahi bazaie, lehenik eta behin esaten un bezala, aldaketa sakon bat behar da harremantzeko moduetan eta mahai sektorialaren funtzionamenduan.
Labek esan du ikasturte honetan langileen aldeko akordioak lortzeko langile antolakuntza eta borroka auspotzen jarraituko duela. Nafarroan PSNek urte politikoko lehen batzorde exekutiboa egin du. Txibitek osasun erreforma eta etxebizitza politikak jarri ditu urte politiko berrirako helburu. Maria Txibite PSNeko idazkari nagusi eta Nafarroko presidenteak ikasturte politikoari hasiera eman dio bere alderdiaren indarra azpimarratuz. Gizarte gaietan lehentasunak ezarriz eta Nafarroaren egungo estatusaren eta autogobernuaren defentsan irmoak izango direla ziurtatuz. Abrimos este curso político con la fortaleza de un partido unido, de un partido cohesionado, con ilusión para seguir construyendo desde el diálogo y desde la centralidad política. Txibitek dioenez, lanean jarraitu nahi du Nafarroa Espainiaren abanguardiako erkidegoa izan dadin. Naiz eta batzuek hondamendiaren Nafarroa margotzen jarraitu. Empezamos el curso con récord de empleo, con los datos de paro más bajos del país, con unas perspectivas de crecimiento económico pues estables, con una economía dinámica, abierta y además con unas cuentas públicas las más saneadas de este país. Empezamos también este curso con promesas cumplidas, ejecutando proyectos como los túneles de Belate, avanzando también en esa segunda fase del Canal de Navarra que otros paralizados y con otra de las promesas cumplidas como es la gratuidad de las plazas públicas del 03. Lehentasunezko 5 helburu aurreratu ditu. 2025erako aurrekontuak onartzea, osasun sistemaren erreforman aurrera egitea, industria eraldaketa bultzatzea, etxebizitza arazoei aurre egitea eta gorroto diskurtsoen aurrean bizikidetza sustatzea. Osasun sistemari dagokionez, Maria Txibitek uste du anbiziotsuak izan behar dutela eta egiturazko erreformak planteatu behar direla. Horren harira, osasunari buruzko forulegean, herritarrek eskatzen duten mailan erantzun handi nahia eta ausarta ematea adieraziko dutela aurreratu du. Ildo beretik, industriari buruzko forulegearekiko konpromisoa adierazi du. Lehentasunen artean, etxebizitza eta irisgarritasun arazoi aurre egiteko beharra aipatu ditu. Gazteak landaremuetan bizitzen gera daitezen. EAJak beraldetik bere ordezkaritza gorenarekin abiarazi du urte politikoa Zarautzen alderdiko eta erakundetako buruzagi nagusiak elkartuz. Eusko Alderdi Jeltzaleak ere hasi du ikasturte berria eta horretarako ekitaldia egin du Zarautzen. Bertan izan dira Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea, Imanol Pradales lehendakaria, Bakartxo Tejeria Eusko Legebiltzarreko presidentea eta Aider Mendoza Gipuzkoako ahaldun nagusia besteak beste. Ortuzarrek EH Bilduren aurka egin du Osakidetzaren harira ezkerreko koalizioak Legebiltzarrean aurkeztutako ekimenengatik. Ilusioa eman zidala Otxandian hori entzuteak Osakidetza debate politikotik atara behar zela eta lehendakariaren maira eraman behar zela herri akordio bat lortzen saiatzeko. Otegik ere berdin esan zuen aurreko astean, baina aste honetan zer gertatu da? Hainbat ekimen planteatu dituzte Legebiltzarrean. Horietako batzuk Osakidetzaren inguruan, baina denak oso tonu zakarrean, manipulatzeko asmoarekin, esate baterako laudioko agaiarekin bezala, demagogia merkea eginez, gauza bat esan eta kontrakoa egin. Zoritzarrez, ematen du betikoak direla, diskurtso aldatu bai, itxurak aldatu bai, baina matraka berberarekin jarraitzen dute. Joseba Egibarrek bere aldetik azpimarratu du Euskal Abertzaleek autogobernuan jauzi kualitatiboa eman nahi badute, akordioak beharko dituztela estatutuaren etsai izan direnekin. Ezker Abertzaleari erreferentzia eginez. Euskal Nazioaren eraikuntza dela gure zutaberik nagusiena. Euskal Nazioaren eraikuntza. Gu ez gara jaio beste nazio baten eraikuntza jorratzeko. Euskal Nazioaren eraikuntza baizik. Bien bitartean, Euskadi Buru Batzarreko presidenteak Eusko Alderdi Jeltzalearen biziberritze eta eguneratze prozesuan parte hartzera deitu ditu militanteak. Guk herri akordioekin. Ipar Euskal Herriko ikasleek astelehen honetan abiatu dute ikasturtea, 110.000 ikasle itzuli dira ikasgelara Lapurdin, Nafarroa berean eta Zuberoan.
sail elebidun irekitzen ditugula aurten, sartze honetan. Bat, Baiona iparraldean eskola honetan, 28 izen emaiterekin, eta hori azpimarratzekoa da irekiera batentzat eta auzo honetan. 28 familiek izena eman dute haien aurra sail elebidun batean ikasteko, euskara ikasteko Baiona iparraldean, eta beste bat Gizea auzoan. Uda sasoia igaro eta ikasturte berriari begira jartzeko garaia da, eta hasiera berriez gabiltzala euskara ikasteko une ezin hobea dela ere esan dezakegu. Gaia hitz egiteko gurean dugu Aize Otaño AEKaren artezkaritza kidea. Ongi etorri Aize. Kaixo, arratsaldeon, mila esker. Bai, zuri, esan bezala uda garaia amaitu zaigu askori, nolako uda izan duzu AEKan? Bueno, egia esan oso ona, herritar askok izan dute aukera euskara eroso ikasi ahal izateko. Urtero bezala eskaintza zabala izan dugu udan, barnetegiak izan ditugu alde batetik, eta bertan euskalduntze barnetegiak, familia barnetegiak eta azterketa barnetegiak izan ditugu. Izen ematea oso ona izan da, eta bai ikasleak, bai irakasleak oso gustora aritu dira, testu inguru horretan euskararen bueltan. Eta gero bestetik, euskaltegietan ere, ohi bezala, uztailean izan ditugu ikastaro trinkoak, eta orain irailean beste ikastaro trinko batzuk, eta azterketa prestatzeari begirako ikastaroak ere abiatuko ditugu iraila bukaera arte. Beraz, uda, probetxugarria. Lantalan izan zarete beraz, gainera, uda sasoiari begira euskararekin loturiko hainbat berri izan ditugu, nabarmentzekoa dugu, saretan bolo-bolo izan den gaia, Itziar Ituñok Bilboko pregoia euskara hutsean egin izana, eta ondoren egindako adierazpenak, hau da euskaltegietan matrikulatzeko dei egin zuen. Nola baloratzen duzue egindako adierazpen hauek? Bai, balorazioa oso ona da, ez? Azken finean, bai euskeraz bizi geran herritarrok edo euskeraz etorkizunean bizi nahi duten horiek beharrezko ditugu kulturre referente euskaldunak eta halako pertsona esanguratsu batek, ez? Testu inguru horretan euskeraz eroso eta harro bizi dela adierazi izana eta herritarrak horretara animatu izana, oso ondo baloratzen dugu. Egia da bestalde, halako kontuak arruntak izan beharko liratekeela, ez, etorkizun batean. Arruntak izan beharko lirateke, gainera askotan esan izan da, lehen aldia izan dela euskara hutsean egin dela pregoia eta ez da hala, ez da? Bai, hala da, beste batzuetan ere nala izan da, baina badirudi ez, Itziar Ituñok egindako horre hautsak arrotu dituela, eta euskararentzat behintzat ona bada, eta alde horretatik pozik gaude. Esan berri duzun bezala, eroso eta harro, euskaraz eroso eta harro hitz egitera bultzatzen ditu Ituñok, zuek ere hori duzu helburu, ezta? Bai, gaur bertatik Euskal Herriko euskaltegi guztiak zabalik ditugu, ez? Eta animatzen dugu gaurtik herritar oro euskaltegietara gerturatu dadin, ez? Euskara ikastera. Asteazkenean egingo dugu nazio mailako matrikulazio kanpainaren agerraldia, baina gaur bertatik gogotsu eta pres gaude euskaltegietan nahi duen hori harrera egiteko eta informazioa eskaintzeko. Matrikulazioaz gabiltzala, abat mailako euskara ikasleek orain arte ordaintzen zuten matrikularen laurdena, ordainduko dute aurrerantzean Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako edozein euskaltegitan. Berri ona dela uste duzue? Bai, ondo baloratzen dugu albiste hau, egia da, ez? Azken urte hauetan Eusko Jaurlaritza doakotasunerako bide horretan urratsak ematen ari dela. Pasaden ikasturtean, ez, esaterako 16-18 urte bitarteko zuzendutako diru laguntza lerro bat ere abiatu zuten, eta jakina horrelako albisteak beti beso zabalik hartzen ditugu. Dena den, azpimarratu nahi deguna da, ez, guk doakotasuna ulertzen degula ikasleak dirurik aurreratu behar izan gabe. Eta herritar orok uste dugu eduki behar duela eskubide hori, orduan espero dugu, ez, etorkizunean hala izatea, bitartean halako urratsekin konformatu behar eta jakina ondo baloratzen dugu bai. Zer esango zenieke euskara ikasi nahi duen herritarrari?
Bueno, AEK-ara gerturatu da din esango nioke, ez? Azken finean AEK-ko euskaltegi guztietan aukera izango du euskera eroso ikasi ahal izateko, ez? Gu gurean eskaintza integrala daukagu, aurrez aurreko eskolak ditugu, herritarren beharrei eta helburuei egokituta, horretaz gain online ikastaroak ere baditugu, praktikatu egitasmoak, ez? Euskararen erabilera praktikan jartzeko, normalizazio planak ere martxan jartzen ditugu, iruditzen zaitez, AEK-an eta Euskal Herri osoan dagoela kontuan hartuta, badela lekua, ez? Edonorentzat euskara eroso ikas dezan. Ikasteko garaian, eskola bezala buruan izaten ditugu ikasgelak, ez? Baina ikasgeletatik harago doan eskaintza duzu zuek, ezta? Bai, hala da. Aipatu bezala, ez? Gure eskaintza integrala da eta euskaltegietan soilik ez dugu eskaintzen, euskaltegitik kanpo ere, udaletan, ikastetxeetan, enpresetan, euskara eskolak eskaintzen ditugu, eta horretaz gain ere, aipatu bezala, ez, hizkuntzaren normalizazioan ere, normalkuntza planak ere egiten ditugu, horretaz gain ere, itzulpen zerbitzua eta zuzenketa zerbitzua ere badaukagu, eta jakina izu aldizkaria ere hortxe daukagu, euskeraz ikasten ari den horri zuzenduta, eta, ikusten da, ez, askotarikoa dela gure eskaintza. Eta askotarikoak izango dira ere ikasleak, jatorri ezberdinetako ikasleak izango dituzue, adin desberdinetakoak, helburu desberdinekin. Bai, hala da, 16 urtetik aurrerako herritarroro dauka gurera gerturatzeko aukera, eta esan bezala denetarik helburu ezberdinei begirako eskaintza daukagu, eta behar ezberdinei lotutakoa, ez? Etor daitezke euskalduntzera, edo euskeraz gehiago ikastera, azterketari begira azterketa prestatzera, lanean erabili ahal izateko, ez? Horri zuzendutako baliabideak ikastera, aisialdian edo familian gozatzeko, ez? Euskera ikastera, bai, edonor daukalekua gurean. Lanean jarraituko duzu beraz, azkenik, bada euskararekin loturik azpimarratu nahiko zenukeen punturik? Bai, gustatuko litzaidake, ez, gogora ekartzea pasaden urteko, urte honetako korrika, ez, 23. korrika, egia esan azken urteetako korrikarik erraldoiena izan da, eta, uste garrantzitsua dela, ez, berriro gogora ekartzea, ez, zenbat jende atera zen kalera euskeraz harro bizi nahi duela aldarrikatzeko, eta, norabide horretan, ez, gonbidatu nahi dut herritarroro, gurera gerturatu dadin, ez, euskera eroso ikas dezan, eta, horretaz gain bide batez ere, instituzio nagusiei, ez, eskatu nahi diegu, aldarri horiei erantzuna emateko, plana martxan jarritzaten. Norabide honea zabiltzate AEK-tik zalantzarik gabe, mila esker Haize Otaño AEK-aren artezkaritzakidea, laster izango dugu zuen berri. Mila esker. Iruñean, etorkinen babeserako elkartek irtenbide duinak eskatu dituzte Deskalzos kaleko harrera lokaleko pertsonentzat. Iruñara goaz bertan izan bai dugu Irun Errenjano lankidea. Migratuendako informazio gunea kolektiboak eta SOS Arrazakeria Nafarroak prentsaurreko bat deitu dute gaur Deskalzos kalean egoera larrian dauden pertsonak hartatzeko, erabili den lokalaren inguruko egoeraren berri emateko, bizilagunekiko harremana eta udalak duela gutxi bertan lo egiteko eman duen debekua izateagatik. Kolektiboek salatu dutenez, erabiltzaile gazte horiek kale gorrian geratuko dira berriro ere, elikatzeko aukerarik gabe, gaua emateko lekurik gabe eta beste inolako baliabiderik gabe. Duela aste batzuk, Deskalzos kalean lokal eraberritu bat ireki zen. Edonorentzat zabalik dagoena. Atseden hartzeko, kideekin biltzeko eta otoitz egiteko. Bizitokirik ez duten dozenaka gazte leku bat izan dute aste batzuetan zehar beren ondasun apurruak gordetzeko, eguzki galdetatik eta euritik babesteko, atseden hartzeko eta gutxieneko harrera jasotzeko. Gizarte kolektiboen elkartasun eta laguntza proiektuak nabarmendu dituzte. Ekimen pribatu batetik eta modu altruistan, bazterkeria handiko egoeran dauden biztanleei arreta ematen dietelako.
herritarrak elkartasuna adieraztera eta ahal den neurrian laguntzera animatu dituzte. Alternatibak eskaintzen dituzten proiektuak dira, administrazioak eskubideak bermatzen ez baititu. Pertsonak sistemaren ertzeetara kanporatuz. Iruñeko udala eta Nafarroako gobernua konponbiderik ez emateaz gain, beste kolektiboek hori egitea eragozten ari dira. Elkarri laguntza, Elkarte Fundazioa, Aritu, Mugak Zabalduz, Oxfam, Paris 375 eta Salaketa Nafarroa kolektiboek eta entitateek bat egin dute salaketarekin. Iruñatik Gasteizera, Gasteizko prostituzio etxe bateko 2 arduradun atxilotu zituen ertzaintzak larun batean eta beste arduradun bat ikerketapean dago. Haiei laguntzeagatik atxilotuei zeragotzi diete prostituzio etxean bertan prostituzioan aritzera behartuta zeuden emakume batzuek sexu esplotazioa egitea. Ertzaintzak 2 emakumea atxilotu ditu Gasteizen, zuzentzen duten prostituzio lokalean aritzen ziren emakumeak esplotazio baldintzetan lan egitera behartzea egotzita. 3. emakume bat ikerketapean geratu da. Lokaleko langilea izanik, atxilotutakoak bertan ez zeudenean hauen ardurak bere gain hartzea egotzita. Larunbat goizean egin ziren atxiloketak, lokalean ohiko ikuskapena egin eta gero. Bertan aritzen diren emakumeek esplotazio baldintzak azaldu zituzten orduan. Salatu dutenez, ordutegi zorrotzak bete behar zituzten bizitza pertsonalerako tarterik gabe. Horrekin batera, janzkerari buruzko arauak bete behar zituzten eta kanpoan lan egin eta gero lokalera bueltatzera behartzen zituzten. Era berean irabazitako diruaren 70% arduradunei eman behar zioten. Emakumeekin hitz egin eta gero, ertzaintzak lokaleko arduradunak atxilotu zituen, prostituzio delituak egotzita eta 3. emakume bat ikerketapean jarri zuen. Atxilotutakoak aske geratu ziren igandean, epailaren aurretik pasa eta gero. Ekinatorra Sagasti zeberri dugu kultura gaietan. Donostiako zinemaldiaren 75. edizio honetan Euskal Ekoizpenek ordezkaritza izango dute sail guztietan, sail ofizialetik hasita, hainbat izango baitira, ordezkaritza eta leian arituko direnak. Irizar sarirako leian gainera, Euskal Ekoizpen oneraren sariaren leian, hainbat ekoizpen izango dituzue, Williams anaietatik hasita, Chaplin garaibateko ikusentzunezko txuribeltzekoaren ondare erromanikoa, edota besteak beste, irakurketa edota lekukotza feministak dakartzatenak. Euskal Ekoizpenak ugari izango dira beraz beste urte batez, eta esandakoa leihoa zabalik nazioartera eta nazioartetik Euskal Herrira noski baietz, Euskal Zinemaren eskutik eta Donostiako nazioarteko zinemaldiaren eskutik. Carmelo, Chemari, Nire bizitzan umetako esan dut, apurtxu bat entretenimendua izan zala, ez? Orduan ez eguan beste gauzarik. Dizdiz egiten zuten begiek ilunpean, baita orain ere, beren bizitzetara ekarritako argumentua gogoratzean. Kiroletan Adi Kontxako bandiraren azken berriei.
Arraun Lagunak eta Urdaibai nagusitu dira Kontxako banderaren lehen jardunaldian. Ohi bezala iraian sartzearekin batera aurreneko 2 igandeetan Kontxako bandera ospatzen da. Iragan igandean lehen jardunaldian lehiatu ziren, emakumezkoak aurren eta gizonezkoak ostean. 8 traineru lauko 2 txandatan. Emakumeen artean Arraun Lagunak, Astillero, Txapela, Donostiarra, Ibaika, Kaiku, Orio eta Tolosaldea ibili dira. Bada Arraun Lagunak gailendu da alde handiarekin. 9 segundora Orio iritsi da. 3. Tolosaldea 12 segundora sartu baita eta 4. Donostiarra izan da 13 segundora iritsiz. Gizonezkoetan Kabo, Donostiarra, Getaria, Hondarribia, Kaiku, Orio, Urdaibai eta Zierbena lehiatu dira. Bermeoko taldea sartu da aurrena, denboraldi osoko estropada onena egin du Urdaibai. Atzetik 2. Zierbena iritsi da, 14 segundora. 3. Donostiarra eta 4. Orio. Lehen igandeko emaitza horien ostean datorren igandean lehiatuko dira 2. jardunaldian, Kontxako bandera eskuratzeko helburuarekin. Sasoi betean daudela erakutsi dute bai Arraun Lagunakeko zein Urdaibaiko arraunlariek. 2. jardunaldiari begira alde itzela eskuratu dute eta beraz lasaitasuna ere bai. Dena dela ikusi behar datorren igandean ere lehenengo postuari eusten dioten. Heldu gara amaierara, gogoan izan astelehenetik ostegunera hemen izango gaituzuela arratsaldero 5, 6, 7 eta 8:30. Gure webgunea hamaika.eus eskuragarri duzue. Arratsalde ona pasa.